Lagunok, osteguna da eta hemen hasten da txoriene. Patrizia Biteli eta Zigor Iturrietarekin, zuentzat, gozo mundial bat. Ero bi, bai. Zegaur bakizu, osteguna denez, 2.0 eguna da, ero moldaketen eguna da. Orduan, nik zerringo duan, euskal pastela, eta ero Patrizianen bertzio egongo da. Nola egingo dugun euskal pastela? Lehenengo orea egiten hasiko gara. Horretarako, nahaztuko ditugu, almendra irina, azukrea, legamia eta nahazten jarriko ditugu. Gero gurina gehituko diogu, arrautza gorringo bat eta arrautza bat. Utziko du dena ondo biltzen eta jarraian sukaldeko plastikoarekin bildu eta oskaioan sartuko du ordu erdiz gutxienez. Gozogile krema bat egingo du. Gozogile krema egiteko esnea berotzen jarriko dugu eta esne horri gehituko diogu irina, azukrea, 2 arrautza gorringo eta 2 arrautza eta vainilla estraktu pixka bat. Irakiten utziko dugu eta gozogile krema ostutzera baita ere. Eta bihurrik ere moduan, kuia eta laranja mermelada bat ingo du. Pastela montatzeko garaian, orea ireki, oinarri batean jarri, gozogile krema eta marmeladarekin bete, gainean txapela jarriko dugu beste orearen beste erdiarekin, eta 45 minutu 170 gradutara labera. Atera eta honegin, gora San Fermin eta gora San Crispin. Zuk esan gaur, zukin bizunera errezta tradizionala, baina nik ez dut kalabazeakin nolan ezagutzen inu errezta tradizionalik. Bi eurrekeria badala. Berez, zu hasiko zara orduan 2.0 erreztakin gaur. Aldatu indut, sasoi, nik normalean egia da gaur, hemen hegoaldean da, gehiago egiten da gozogile kremarekin bakarri, baina txorienen gozogile kremarekin indugu. Ez dudana esan gozogile kremari, ron, txorrota, onba guta behar dugu. Eta han, iparraldean iten dituztea marmeladakin. Banik egin du mis bat. Eta marmelada bain ze fruta daukago, laranja eta kuia. Eta esan dut, haue marmeladan gozo geratuko dira. Segatik ez. Ziur ondo geratzen dela. Bai, orduan, haue jarriko ditut eiten ja, segeroko behar dut, eta hone denbora eramango digunez, eta ingo dut, laranja erdiaren azala, hartu eta zuritu ingo gutxiora pixkat, baina bakizu hemen, honek, txuriak mikastu egiten duela. Zaiatuko gara, txuria aldala, ezartzen. Bai, eta nahi badur, laranja mikatz marmeladak badaude. Oie bakizue direla azkenean. Horizan, norbaitxek astu dauela holan gutxi kentzen, asko zuritxu daula desna. Bueno, deitxuko zaularan jamikatza. Patre hori da azkenean, fabrikan jende askondako iteko, ibiliko dian, emeki poliki hartu, sartu dana eta laranja mikatze marmelada. Jazta, abixatu dute. Bai. Abixatu dut. Ez da ez gezurretan. Bai, ez da ez gezurretan. Bueno, erdia hau. Emerotekan, egon gara hor aztertzen, ez? Eta Zigorrek egin jabia, euskal pastela. Bai. Oinara 2 urte. Baina txipiroia behin ditut. Ze? Txipiroia behin ditut, eta txipiroia jarri. Pentsatzen hauen txipiroizko euskal pastel bat, osan abien flipetan. Bueno, hori, injozula. Oindara 2 urte, aldaketak. Aldaketak? Gaztiagoa zinen. Bai. Eta... Osa, txon, sartzera noa? Gero eta sarraua naiz? Bai, mutil. Bale, ez jakiteko. Eta lehen hobeto nau. Broma beltz bat imina, baina ez dut ingo. Zein, ja, hobeto nauela bakarrik egoten izalako lehen. Ilerretik urbila. Baina, bueno. Dano bezala. Jaietzen garen momentutik. Ba, hori, egisa. Jaietzen garen momentutik, ilerretik urbila gauz, beste inondik baino. Ba, bueno, esan 2 urte gazti hau. Bai. Eta Patrizia Biteli barik, sukaldean. Zela zaitua genukan orduan. Bai, ez da? Zena isa dozu, gaztiago izatea, baina nire konpainia paregabe gabe, edo nirekin baina, bueno, apurtxo bat sarraua. Laranja dagoeneko esprimitu dugu, eta botako dugu hemen, zukua, Gaztetasuna aukeratzen dozu. Zukua, bai, eta gero kuia bertan sartuko dut. Ez dut, zerbait galdetu dira zu, Patre? Zelako mindutan nagoen. Zeba? Baina, zein zara, gatzera bat zegoen? Bai, aukeratu dozu. Ala. Azukria. Bere kuian beste, gutxi gora era, pixkat gutxiago, panela azukria. Eta kalabaza bai, azkenean gozua da, orduan, azukre gutxiago gure bozu botatzea bai, ez? Bai. Gustura bota. Berez, bakizu, marmeladak eta egiteko hor neurri batzu daude, lehengo kozinatu pixkat fruta, eta gero pixatu, eta horren pixuaren arabera azukrea orduan bota. Baina gaur egun ja, frutaren heldu puntuak ere zerikusia dauke, badauzkate marmelada ekologikoak eta egiten dituztenak olako gailu bat, zeinek esaten dizun momentuan zenbat azukre daukan fruta horrek, orduan jolasten juten dira horrekin, eta azukre gutxiago gehiago botatzen diote. Ja ez da universala lehen zaten, bueno, kiloko, kilo bat ez da izan. Ez, oin ja hori pixkat aldatu egiten da,
baina, bueno, gutxi gora era, Bai. Eta hemen, eta laranja salabe, bai. Bueno, badakitzuen bezala, euskal pastela da, normalien ferixatan eta, ez, askotan saltzen da ben, honek pastela dela laua eta fina eta borobila askotan lauburu batekin apainduta eta torten diena txapelan, ez, goixen, eta izeten die hori auskorrakin eindakoak, ez da? Ba, auskorra baino antzekoa da, bai, euskal hori da. Ez da euskorra familikoa da, gurin pila badauka, baina euskal pastelan horea berea da. Nik hor ferietan duda badauka, Patri. Zueza konturatu inoiz, dena direla Euskal Herriko txapeldunak. Denak dira Euskal Herriko txapeldunak eta batzuk urte berdinean ere. Baina horre taluekin da bai pasatzen da. Osea, egoten die, egun berian, Donostin da Bilbon, Santo Tomasetan, talo postu pila bat, eta dana dira irabazleak. Danak. Nik ez dakizen lehiaketa, zenbat irabazle, zer dauen hortik, baina hor badau, investigazio bat ingo. Ez, bai zer da nuna, kristo maia daukaula. Euskal Herrian, Euskal pastelak egiten dira onenak diela, denak, gozogile denak onenak direla, eta taloak ite dituzena, denak onenak. Bueno, hemen, irina, 250 gramo, irin. Tak. Arbendol, almendra, irina. 100 gramo. Azukrea. Hemen doaz, 150. Gero jarriko itxugu, ez da, osagaiak eta bakitzue beti pantailan, badauko zuela eskura. Eta gurina ikusten duzu eia dagoela bigunduta. Pomada eran esaten da, bez? Bai. 200 gramo. Oin, legamei hautza 3 gramo. Ze pixkat altzatzea nahi dugu, pixkat xamurra geratzea. Eta honi, martxa emango diogu. Eta hozi, naziko da, eta ikusten duen ja erdi nazita dagoela, arrautza gorringo bat eta arrautza oso bat sartuko ditugu hemen. Utziko du dena, nazten? Eta euskal pastela izan leike hotza, oza, gazta tarta bezala. Janseike hotza edo janseike epela, ezta? Nik normalien hotza jaten doz, normalien erositzen dut, hori Santo Tomas ferixan eta ferixatan, eta beraz nik beti hotza jaten dut. Baina gaurkuen, igual epelik probauku. Epela, egia esan, nik uste dut gauzak gehienak, gauza asko, arroz esnea. Inberri, ez? Arroz esnea nik epela nahi hau dut. Olako esne torrada bat. Aukeran epela nahi hau dut. Olako gauza denak epela hotzan zaporeak galdu iten du, egia da. Isoskia, epela, hobe. Bueno, horre... Krematxua, ez epela, baina niri bai, otzotza ez gustatzen. Gustatzen gata apurat, krematxua geratzen da bilenean. Txikitan gu sartzen, erosten saben niramak, bainilla izoski bat, arrozeteko izoski tegixan, eta nene baketanik itxen gauena da, zerbitzatu, plater txikitxo baten, eta mikrowin laban sartzen gauen, hau, deskongelazio moduan. Igual, 30 segundu minutu baten, eta hor geratzen zen puntuan, gozotegi, gozotegietan izoskia saltzen dituztela, izoskia saltzen dituzten izoski guztiak, behin eguna pasatu denean, normalean, utzi egiten dute urtzen, eta urrengo egunean dana makinati pasatzen dituzte, eta krematxo bat eratzen dituzte. Bestela, izosgailuan sartu ezkero gogortu egiten da. Orduan hori, guge jatetxetan lan egiten genuenean, esate zen, turbinatu egin behar dira. Danak hartu, izoski guztiak egunero berriro izosten genituen, eta makinatik, eta orduan krematxo bat eratzen. Turbinatu egin behar zaten genituz, makinati pasatzen. Bale, hemen, arrautza oso bat, barrura, eta arrautza gorringoa hemen. Eta oin, ikuste duzu hor, ja erdi nahaztuta dago dena, eta oin, honek arrautzak emango dio behar dugun testura. Aterako dugu, eta sukaldeko film plastikoarekin bildu ondoren, gatz, puntu bat, beti, mesedez? Beti. Bai, oin, emango dizkio beste, lau bost buelta, hemen ore bat bihurtuko zaigu, hau atzera, eta bitartian kontauko zuet, euskal pastelan jatorrixa esaten da lapurdin dauela, ez? Ipar euskal herrixan, kanbon esaten da, kanbotin atorren. Bueno, hori txenda beti hau festivala, euskal pastelan festivala, beraz, hori ingo da, lehen, lehen etzaukan betegarririk, lehen deitzen zen, etxeko bizkotxa, ez? Edo euskal bizkotxa, edo. Eta, errezeta originala galdu egin zen, baina itxen zen harta txikixan irinakin, itxen zen txerrixan gantzakin, bebai, eta zerekin gisa, bendakat, estixakin.
Beraz, izango zen, olako, han zaukien, urbilen zaukien osagaixekin, ez? Eskura zeukatenekin, Patri. Azkenean, gero moldatuko holan sortzen da zugaldia. Eskuera daukasuna, eta lehen, hartatxikia esautzen ez duzuen entzako, erderaz mijo dala, hemen hartua ekarri baino olena Ameriketatik hori geneukan. Eta, egia esan, aleak hartuarenak badauka, itxura pixkat hartatxikiana, handiagoa dira, eta, hortik ere ekarriko zuten bestea, eta ondo ematen zuen ez Euskal Herrian, esan zuten, oin ja, hartatxikiari igual, hartatxiki ditu eta besteari hartua. Vale. Eta gero, konta. Hau badao, ikusten duzu, ez dut askori landuko, ingo duana da orain, txoixo antzeko bat, txak, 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 eta hau, oskaiura doa, hori, esan dagoa. Ordu erditxo bat, ero utziko du. Eta bien bitartean hemen, bitu, Horrek usaintzen dago, Hasi da, hemen kardamomo hasi batzuk ero, bota, holan ikutu ezberdin bat eroitzeko. Kanela bai, ez? Kanela pur bat, nahi duzuena, Baina, marmelada berezi bat emango dugu, eta, marmelada hau, espadu erabiltzen postre honetan dena, urrengo egunean, ero, oskaioan gorde eta gozaltzeko. Aukera bat. Bale, hau, bildu. Eta gero, hau, lehen esan dugun moruan, Euskal Pastela esan betegarri barik, eta gero, baserrixetan aldamenian zaukien fruituekin hasi zien betetzen, masustekin, basaranekin, gerezixekin, desberdinekin. Normalien, ego Euskal Herrixan bai, izaten diela geixau bakarrik, gozogintzako kremakin, eta Ipar Euskal Herrixan frutakin. Orduan gauringo, mix bat. Niri horrek gustatzen geixenak, daukenak gozogile krema eta gero mermelada purtxo bat. Nik egia esan jatetxetan beti krema duena indut, Eta bageneukan bat errezeta mundiala sana, baina galdu inuen errezeta hori. Eta kafean txokian Bilbon egiten genduen, baina orea zain oso itxaskorre, ezin zan landu, ezin zan arrabolakin lusatu ez ezer. Eta koiarakin hartu, eta hartu bi koiara, hartzen genuen mendik, eta irekitzen juten ginen, irekitzen. Gero, krema botatzen genion, hartu krema gainetik, beste hori, eta koiarakin irekitzen. Lana zeukan, baina egia esan, mundiala zan. Eta arrezta hori, takin galdu inuen. Pena, baina benetan, mundiala zan. Hau oskaiura ematera noa. Ez duzu gogoratzen kiderik edo? Hola, eskatzeko errezetia. Orduan, ez ditxugu gonbidatuko txorienera. Lehen esan duten bezala, Lapurdin dau jatorrixa, hau, Kanbo izeneko herrixan, eta han urtero urriko, urri hasieran, itxen da Euskal Pastelan festivala. Da lehen esan duzu, danak dira sarituak. Han itxen da lehiaketia, beraz, han ematen da sarixek, beraz, igual joango gara datorren urtean ikertzera zer gertatzen da nor. Eta azkenien itxen da bina da, Euskal Pastela nola itxen dan erakutzi, aldozuan desberdinak dastatu, lehiaketara joen, da zeinek irabazi dauen jakin, giro politxa egoten da, gero egoten omen da. Junin barko, zu? Zaukazu, iparraldea, bitu guke, nire esan lehen, Hernanin bizinetzenean, ia asteburu juten ginen, nire bigarren lasterketa iraziona, lehenengoa Zornotzan izan zen, bigarrena izan zen Lakako lasterkaldia, eta hori da, Hortzaizen egiten da, oso polita, eta hor bada, Bidarraiko lasterketa, mendi lasterketa, eta hor ingurua dira, ni oso maite mindutan, iparraldera aldudanean aukera badut juten naiz, eta bikotea landak aldea eta hola goraldea gustatzen da, ni beti beraldera botatzen dut, eta barren aldera. Kostaria berik, ni pixkate hartuta barruren botatzen. Ni kostaldia bai, Biarritz eta zona hori bai, ezagutzen dut, Doni Baritzune eta Baiona da zona hori. Baina bestela ez daukatu itxuria joateko barren aldera, ez? Ezagutzen dut, txikitan da nerabien izendakua da joenaz gurasuekin, da mutilakin da, baina hori igual astebururen bat pasatze, baina ez dotolan ezagutzen. Beitu, Sara, Ainoa, hainbat eta hainbat hor, espeleta famatua, zuzukalari izan da. Egon da nao. Espeletan egon bazara, bai. Hartu gauen etxe rural bat oin lagunekin, igual lau bosturte, konfinamentu baino lehen, da egon ginen, da hori Saren, eta hor inguruan kobasuloak ikusten, da hor menditik bueltan, da egon ginen da oso politxe da. Baina, oitxuri ez daukat, da hori noixian behin, igual, 3 urtetik behin, asteburu pasa, edo egun pasa, baina oso politxe da. Da, azkenean, turistak da, pila bat dauz, eta horregatxik hasi ziren iparraldian, gozogintza krema sartzen. Ze, hori, azkenean, jaso zabein, kristeneko bola da turistekin eta hasi ziren, Euskal Pastel desberdinak egiten.
Ni horretik enerjuten, turista gehi dagoenez kostaldean, ni barru aldera. Ni hortan niko antisoziala dituna zazue, baina... Bueno, gozogile krema iten nahi naiz, irina, hemen botar duzue, harto almidoiak irina duzue, eta botako dizkiguna da, 2 arrautza eta 2 gorringo. Hemen, Orduan, nik uste gozogile krema, honek hainbat aldi zein dut. Iritsi guiat, denboraldi honetan pia. Orduan, takit, hemen, badaki beti jende, eta oin, jente aksuetako asko koporra dituzue, gabona direla eta orduan, egun hauetan gurekin zaudete, hainbat eta hainbat irakasle, hor bestaldean zaudetenak orain, bestela urtean zehar, agian ordutegiatik ezin gaituzu ikusi, eta orduan, beraien dako hori nik inoiz itzein dut jendearekin. Hau, errezeta ez dut ingo berriro, lau aldi zein dut. Ja, baina, ni txorienek... Ez dut ikusten, oina zinez ikusten. Sartu zuen bilatzailean txoriene, gozogintza krema, gozogile krema. Eta hor, agertuko jatzue? Bai. Bueno, orduan, hemen, naztuko dugu, hemen, gorringoak, arrautzak, azukrea, irina, eta hemen, hotza gorde dugun esne pixka bat. Kanbone ospatzen den Euskal Pastelan festival hau, horra izatzen daue, hango udalak, kanboko udaletxiak, eta gero eguzkia elkarteak. Orduan, eguzkia elkarteak nahi dagoena sustatu, da, azien ez jotzia inbeste pasterisa industrialera, eta erostia gehiago artisabak, Euskal Pastel artisabak. Orduan, sortu dago olako zigilu bat, da, azkenean jatorrizko izendapena izango balitz moruen, eta orduan, zu joeten bazara, ferixatara, da ikuste duzu Euskal Pastel bat eguzkixan zigiluekin, horre gura dago esan, kalitate goreneku edala. Behi honeken nik hori. Ez baina hori ondo dago. Eta baina, esaten, guk gaur ikusiko duzu, ez dauka misterio gehiegi, ikusi duzu, horea askar-askarren du. Eskuekin eitea badago, gozogile krema bat, mesedez. Eta ez baduzu nahi gozogile kremarekin, marmelada batekin, erosi bilo, alperra aldera itea, eizu ezuek horea, marmelada bat, olako gerezi marmelada on bat erosi, eta horrekin intzazu gero betegarria. Eta ero, labean berrota 5 minutu bere bakarrikinko da, ez duzu behar ezer. Esnea irakiten, eta nasketa hau, hemen botako dugu. Akaso zaintzen egon, ez erreteko edo. Ez. Katuei behira, omarra zaio, guk bai daukegula patri, hemen zaintzen egon beharra, gure lantaldea bukatuta egon baino lehenago, jaten ez duen... Horrek sagutxuek. Oixiek, sagutxuek guk handixe daukeguz. Arratuiak horre die. Bueno, eta gozogile krema batek, hainbat aldiz izan dut, bakizue, irina dauka, orduan irina daukanez irekin inbar dugu, berdin da, hau ez da krema inglesa bat, hau ez zaigu inoiz moztuko, nahiz eta laro eta marko gradu hartu. Eta hemen, bueltazka batzuk, ze botako diegu gozogile krema berzioni? Rona. Ron txorrota bat. Hau ez da berez umiendako aproposa. Ez, gurasuendako. Gero umiei hemen inaldo zuena da, umeak izan eskero paten, nik esaten dana. Hartu irekin lehengo rona hemen, hartu beste lapiko batean. Rona bakarrik erre. Ebaporatzen da? Alkola bai. Guztixa? Nik uste esango nuke gehiena bai. Hartu lurrundu eta zaporea eman bakarrik. Eta saldatuko da, esentzia holan ronan salduko dute. Ni petzeta baiet, gaur egun danetat izan zen dago, da holako dendatan eta joten zarenean, holako botillatxo txikitxo horrek, vainilla estraktua, limoi estraktua, laranja estraktua, igual izango da, ze errona asko erabiltzen da gozogintzarako eta. Gozogintzan erabiltzen da, bai. Nik sekula ez dut erabiliz, ez jat zapore hori gustatzen, holan patxarrana da alkolana, baina bai, ez? Kozinako zunik apurra, bale? Lasai. Bai. Bueno, oin, beste 5 minutu izango dut hau irakiten, emeki, atara, eta hotza dagoenean, gure orea ere, ja dagoeneko gorputza hartuta, eta marmelada egin da daukagunean, bueltatuko gara, pastela montatu, eta bukatzera. Ez dauka misterio handirik hone, benetan, zei gurekin, Bueltan gara launok, gozogile krema, egin da, eta hotza. Gure, marmelada, konzentrauiak, hor geratu da. Hor geratu da. Eta horea, hain pixkat epeltzen naho, ze hotza geratzen da, eta gero kostaiten da. Orduan ingo duguna, erdiarekin hartu, hau lusatuko du pixkat,
Eta tipikoa da molde hau, ez? Desmontatzen diena horietako bat. Eta ez duzu koiariekin ingo, zuke laintxatzun jatitzen bezala, arraboliekin. Arraboliekin, holan hartu, eta betiko era tradizionalean. Da zu gustatzen fina, lodixa? Hombre, fina hua, baina euskal pastela egia bada, holan pixka lodia izan behar dala, Orea neko lodia izaten da, eta gainera galleta bat moduan da, honek, azkenean, badaude orea euskorrak eta azukrerik ez daukatenak, honi ikusi duzu, desente bota digula, eta hau bada olako pixkat galleta bat modukoa, ez, gehiago. Bueno, da, zu, ikusten zaitxut oso aditua, ez? Holan, gazta pastelan ez, euskal pastelen eta. Egon zinen epaimaikide bezala hor Elizondoko gazta lehiaketian. Ez, jun behar nintzen, baina nintzen egon. Amigo. Ezin nintzen joan, ez, burua neukan ondo. Bueno, baina egon zara epaimaikide bezala beste lehiaketa batzutan da. Bai, nire, bere, euskal pastelekin naiz egon, baina egon ez Bilboko jaietan, makaio lehiaketan, tortilla, patata tortilla, paella, gazta lehiaketan. Zelan txarra, Ez txarra ez. Patri, segun ze Bilboko jaietan, segun ze kuadrilla etortzen jatzen gaztetxoak. Profesionalak. Bai, batzu, bai. Bilbon daude eroso profesionalak, ero daude gaupasaz heldu direnak, eta azten dieta, bota ez da gizerta. Karo, zuk ikustu zuk eroan zerri. Ez dago nasketiak, Eta ikusi ditugu gauza bitxiak. Zein da ikusi duzun gauzarik olan soruena? Patata tortilla bat 4 koloretan. 4 koloretan? Bai. Zegu zen, piper herriak, espinakak... Kolorantia bota zizkioten. Kolorantiak. Bai, ikusi zegoen bat berdea, beste bat urdina, beste bat gorria... Bata bestien gainin jarri zabien, oro? Ez, jarri zabien platen, holan txikitsuak izan, bat holan banatuta txikitsuak tamaino txikian da esagin mio. Eta hau zeinek, eta behiratu genuen zein izingo zan, da kuadria deskojonatu. Ai, egizan dira. Bai, eta egizan gero, nik probatu egin nuen, ze batzutan egia da, lehiaketetan beti zuk irabazlea bilatu behar duzu, ez? Marmitako txapelketa bat, ez? Eta zuzuaz irabazlea aurkeztea. Eta aurkezten dizute marmitako bat, holako geruza bat koipea daukana gainean. Ja, hori ja deskalifikauta, hori ja, segon, berreunero badaude, berreunak egin ezin dituzu probatu, eta ja batzuk, esaten duzu, igual, gero oso goxua dago, baina hau ezin da izan inoiz irabazlea. Osa hori, utz bada, holandana koipetzu ataratzen badizute, ez? Eta holakoak batzutan egiten da pixkat garbiketa, ez? Bizkaitarrera egiten den txapelketa marmitakoana hor batzutan bateon bat fermentatuta gana egin da. Te gusten duzunean horrelako bat blu dagoela holan bizirik esan duzu. Hau ez dugu daztatu eringo. Eta hemen, pastela, hau, orea apurtzen bada lasai, Hau, gero, tetrisa egiten dugu. Holan nahi dugu, ez da. Eta gero ez, koiariekin lehen esan duzu moruan, jatetxean eskenean koiarekin biltzen zaben dara, eta hemen zulotxoa geratzen bajatzen, holako punta batekin. Hartu hemendi punta bat, egiten da holan, tak, hemendi mozten duzu. Bueno, zure baimenez, probatu hau, zelen esan duztazu alkohola evaporatzen dela, da ez dela evaporatzen. Bai, behiratu dugu, eta arizkopediak esan digu, ez dela lurruntzen dena, pixka geratzen dela. Hau, kola freskagarro batekin? Kombinatu. Ez da evaporatzen, ez, alkola, dandana. Dandana ez zema geratu zaio, hola, pixkat, baina, bueno, zer? Honei, uneko 50 marra daukiko dago, Bai? Ez, oza, azkenean, alkola evaporatzeko, kosino biozu hori zu motelian 2 orduz. 2 orduz egon da, krema hor, itena poliki. Eta mantenduko da, alkolan 5%. Baina azkenean, itzen dozunean egosketa honek azkarrak, ez? 5 minututan, zu bizian, hor, mantendu lehike 50 marra bai. Bueno, hemendik, aitu, hemendik behar dut oinik adierazpen batzuk garrantzitsuak. Eixu. Zigorrek 8 urte damazkitxorienen esaten alkola lurrundu iten dela eta lasai emateko umei. Parkamen hemendik eskatu nahi diet guraso guztioiei, beraien seme alabei sartu diotena, holan, palakadaka, nire kulpa izan da. Arazoren bat aukitzen bozu etxien edo olako elkarteren baten basauzez, arazo horrengatik zigorrek paukotzu elkartie, eta eskatu diruek horre da. Zen izan. Bueno, hemen, normalean, egiten dudana da, gozogile krema eta ero marmelada gainean jartzen dira. Baina hori egiten dut marmelada fina ateratzen zaidenean. Hau, gozogile krema horren gainean, hasiko banitzen zabaltzen ezinezkoa izango da. Orduan, ingo dudana da, azpian, oinarrian gure marmelada pixkat hau jarriko diot, pixkat ez dana jarriko diot.
Eta gero, gozogile krema finagoa dagoenez, gainean irekiko dio. Orduan, oinarrian, ipurdian, koska iten diegunean, marmelada aurkituko du. Ze ona. Orduan hori izango da sorpresa bezala, ez? Jarriko zu oran jendiak ikusten dauenien igual pentsauko dau, honek aukiko dau gozogile kremia, da gero? Eta 2014ko txapelketa gu geratu ginen irabazludunak, 2014ko Euskal Pastel txapelketan guk irazi genduen. Gogoratzen zara, ez, Patri? Zuk esan baiz. Bai, guk irazi genduen. Eguzki elkartia etorri zan, da jokarri zuzkun zigilu bat. Eta oso ondo, eta esan ziguten berritzaile izan zala gurea, eskerrik asko horrelako ideiak, ze gaina sasoiko egin dugu, Txorieneko Euskal Udazken pastela, negu Udazken pastela. Eta zuk txapela, gero lan estaltzeko Euskal pastela, zelan itxen duzu? Itxen duzu geixau lan tapau, edo itxen duzu lan marra batzuk, ze batzuk jartzen dago ez, marraka, beste batzuk estal itxen dago guztiz. Nik estal ingo guztiz, baina gero ingo dio dana, nik itxen dio dana, nik orduan ikasi nuena. Dala, sardezka batekin, marra batzuk itea. Oso simplea, ez diot itxen ez lauburirik, egizan, eskulanetan ni oso abilen izan txikitan, eta justo amari egin nion olako zenizero bat, bustinakin, zeinek ez du egin, 70. hamarkadan jaiotako zeinek ez du egin bere amari, olako hautzontzi bat, zigarro errautzak eta botateko, hori asko jota hori nuen. Eta, bueno, Josi bebai, egin nuen nola da, poltxo bat, eta orduan gara hartan. Fin, sabiz. Bueno, baina, hemen ez dakitana kontauliken edo, baina zure amak nik erakutzi oztazu itxen daulik olako erastunak eta, zure amak super trebia. Nire ama egun guztia du eskulanak. Hori, orduan igual etxetik etorten gatzu bai, ez? Zure ama, artista da, bai. Katuan umia katakumia izaten da normalean, baina gure kasuan ez dakit ni ba. Igual aitxai atara zara. Aitxa eskulanetako ama zan eskulanetako. Horregatik, igual zu aitxai atara zara. Hori da, bai, fizikoki takinik. Bueno, hemen, hori gehiago, eta oin txapela jarri behar dugu honi. Bai. Eta, bai behar dut, gero atarako dala hemen, Doraemonen poltsikotik, arrautza bat. Arrautza gorringo bat, ze beti margotu inbar da, txapela, arrautza gorringoarekin daukan urre kolore hori emateko, orduan. Nik esagutza duten nolan, eskulan bat bebai, bueno, ikusi indot, ez dotein. Baina esango zuet, olan, ideia boruan botako zuet, gure bozu etxin probau, aldo zuin, marrastu edo imprimatu lauburu baten formia, mostu, eta hori jarri Euskal Pastelan gainien. Eta gero, azukria hartzen dozue, hautzan etorten dana, eta holan, gainetik botatzen dozue, gero, lauburu horren forma kendu, orduan, daukatzu dana txuri-txuri, eta lauburuan forma, geratzen gatzu, azukre barik, kolore barik, berez, daukatzu lauburuan formia urre kolorekoa. Hori ez da iten Tarta Santiago ero horako antzeko zerbait, ez? Bai, hori iten dute espata hori ero zer onda. Bai, horako gurutze hori, ez? Espati da. Tako jo. Gurutzia. Horrekin bada, ez? Tipikoa. Bai. A ver. Norri xapitzen. Geixo imizu. Bai, ez? Hau bai ez dudan nahi apurtzia. Esoan poli-politxa geratzeko, ez da? Bueno, poli-politxa. Gozua. Hori da. Gozua eta artisa, balen? Eguzki elkarteak kanbon esaten dago, ez? Azkenian, euren edoela sustatu, Euskal Pastel, artisaua eta etxekua. Eta hau, horren adibide onena da. Hemen, hau guiten nahi gara, ez gara gu gero jun eta ez dakit nun erosi eta egin alduguna, bai, igual gozogile krema etxetik ekarri inda, ero ore pixka bat bebai inda ekarri, baina beste sekretu horik hemen txorienen bakizue, dalaz, uste teleiztako saio bakarrenetakoa, dena bertan egiten dala. Eta zuzenian. Hori da. Orduan, hau, listo, gutxi gora era holan, eta nik iten didana da sardezkarekin. Hartzen dut honen sardezka bat? Zaren, marratxuek. Bitu. Bi. Lantia. Iru. Eta lau. Eta hon. Bat. Bitxu, zelako errezadan. Zelako errezadan, eta benetan oso polilla geratzen, da? Txalo. Eta orain, arrautza. Eta hemen daukat, brotxa eta ana, eta arrautza gorringo bat. Batzuk botatzen diote, arrautza gorringoa eta esne gaina bebai bota alde duzu hemen. Ero esne pixka bat. Eta, baina kolore antzeko geratzen da, Nik galdera badaukat gure ikusentzuli entzako. Ekarri hotze olentzerok Doraemonen poltsikoa.
Eskatu duzue. Eskatu duzue. Zarendik dana, eta baten da. Dana daukagu. Zuek eskatu. Bidali email bat txorien abildu ITV.eus da eskatu. Badau Doraemonen poltsikoan, ez dakize? Patri, bakizu hemen, etorri izan dela jendea ikustera inoiz, paseatzen hortik etorri, eta sartuta, eta zein da Doraemon, eta irekitzen dute, eta Zema gauza. Zema gauza, hor, badaukagu, palmondo bat, ez dakit nungoa. Batean, ez dakit, futbol porteri bat, danetik. Eskatu. Seguro zu. Esto berriz... Bueno, a ver... Holan jarriko gara, etxan, behitxo. Hau sartuko. 160 graduta da. 45 minutu. Osondo. Eta oin esan, pastel bat nahi dut. Pling! Ze ona, magia, txalo bero bat. David Copperfield, ja, dardarka dau, ja, honek enduko ztie postu, ez dakize. Patri gutxi ordaintzen digute. Tontukerilla honek itxeko. Bueno, hemen daukazu, esan dakoa, 45 minutu, eta ero ostu imar da. Eta hemen azpian, ikusten duzue, nola dagoen, marmelada kap geruza bat, goian gozogile krema, eta hemen orea euskorra, ero. Jarriko gorrela. Eta hemen daukazue, nire euskal pastelan bertzioa. Eta segitxuan etorriko da neria? Neikin biotera? Kontako ja? Bai. Izoskiatzu garriotzu, da bio. Izoz gainua, gen euskan desate, venga, horrekin, apaintzio. Bota, aurreatu zein behar diozu. Bai, biot, euskal pastela bebai, baina txikitxoa da txokolatiakin. Vale, bani zati handixo bartuko da, espa. Oso goizua, Azpiguakin, zei dut gero. Puntazo bat. Bai? Berolako izozkiakin. Hortzak gutxi behar dituz kontuz? Ba. Amarrekoa. Jakin jarraitzen dugu, ointxe 2.0 erresta tokaten da, eta nik 2.0a lehen esan duten bezala, ingot txokolatiakin, eta holan, forma txikitsuak. Holan, Rasiñokoak. Laburragoa danez errezetia, azkenien hau azkarra bingo da. Asmakizuna da bai, beraz ikusiko itxuguzelan ataratzen din horrek euskal pasteltxo individualak txokolateskoak. Errezetia probautea daukot haundixan, baina txikixan inoiz. Beraz, hor jongo gara jolazten labako temperaturakin. Beraz, errezetia kontakotzut, lehengo gurina, azukriakin arrautzakin da gorringuekin naztukou, gero irina kakao hautsa almendra irina da legamisa gehitzukou, eta naztu ingou. Eta betegarrisa ingou esnea eta esnegaina berotuz irekin arte, gero txokolatia da gurina nahaztukou horrekin, osten utzikou eta arrautzekin naztukou. Betegarri hori sartukou moldian, eta 180 gradutara errekou 15 minutuz, gutxi gora bera. Osa, ganatxe antzeko batekin bete berroz barrukoa. Bai. Berez, ikusiko, zela geratzen dane... Zerbait atarako da. Bai, zerbait atarako da, hori ziur. Berez, errez da laburra izango idanez, askar joingonaz. Vale. Hemen, euskal pastela egin, eta lantaldean panetonea gora eta panetonea bera. Urrengoa panetonea imergo du, Patri. Hombre, nik ez dut, da nire gabonetako gozorik, gustokuena, baina ni bitelinaz, orduan nik itzakisa badaukat. Italialdera jotzekoa. Vitali. Bai, pila gustatzen jat. Gainera, nikenak izen zu bai berdin erosi duzula da, resulta marka berdineko erosi dugula, txokolate da urrak daukan panetoni, hori da? Gu Alicante inguru hortan eltsen egon garenean, aurkitu genuen, haulako bertako gozogile bat, iten dituena panetoneak, eta itxuragatik eta ia esan, eta ni beti olako bidaietan hartu, eta dana argazkiatara, eta beraien web horriak eta bakizuek gaur egun web horriarekin, sartzen zate, eta edozein tokitara behialtzen dizuetela, edozer. Eta, bueno, gozatu dara hartu du, gure etxean, konpota zaleak gara, gabonetan, bai ero beti konpota, eta ero nire arrebak pasteltxoak egiten ditu, banakakoak, hainoak banakako pastelak egiten ditu, sagarranak eta holako, guk gaur imar ditu modukoa, baina banakakoak. Ez diatek osoan usten ezer egin. Gazi xantokeuko jatzu orduan. Bai, bora, nik... Txorienera, ekarriko zula holan panetonean... Ez, hori geratu da, eta Patrizia Bitelik esan dau,
bere urte betetze gunean, astu inzitzaioela ekartzea Panetonea lantaldean dago, eta Albertorekin batera ekarriko duela Panetonea denentzako. Baina nik ebat merkia da, berak esan dago, berak ekarriko da, eltxeen ezagutu zinuten. Eltxeko hori, ez? Pasadiote WhatsAppez pasatu dio web horria, eta bi ekarriko dituela. Pasaiozu zure karteria igual bestela ez dago ekarriko. Bueno, 50 urte enpresan, palakadaka diru eraman behar du etxera, eta palakadaka, hile bukaeran karretillakin, etortzen nola, hartuta, fuata. Ez alen moduan, aliz da goran, estu soltatzen, Bueno, Bueno, errezeta, azukrea, gurina? Gurina, azukria. Nik bota dutzat, arrautza bat eta gorringo 3. Beraz, gure horien errezetea, osagaien kopuru eta desberdina da, beraz, egingo duguna da, utzi pantailan beti usten dugun moruan, kopuruak. Eta truko bat, edozein sukaldaritza programa ikusten duzuenean. Gero, errezeta gertu behar danean, ez ibili erotzen papelarekin da boligrafoarekin eta gaur egun, gure telefono mugikorrak danak daukate argazki atatzeko aukera. Orduan, atera argazki ikusi egon adi, txak, argazki atara, eta hor badaukazue errezeta ikusteko aukera, bale? Hori truko hon bat izaten. Eta hori, nazten doian bitartian, hemen joango gara sartzen txokolatia, hemen daukau esnia da, esne gaina, eta orduan joango gara txokolatia gurtzen. Hori, txokolate krema bat egingo, ez da gozogile krema, krematxo bat. Horan txokolatiakin, da joango gara dan agurtzen. Txokolatiakin bada, edo nori gustatuko zaio. Bai, hori argi dago. Bueno, eta iparraldea aipatuta, gutako asko, erosuetako asko iparraldera, aitzaki moduan, badakizue, herri urratz izaten dugula beti horre, maiatze inguruan ero, eta, hor senpereko lakura, milaka eta milaka euskaltzale, gerturatzen da, azkenean bakizuan, euskarak diru laguntzarik eta ez du eskoletan ez dute lagun izaten, eta herriei urratzen bitartez, zehaskako elkarteari, hor diru palaka batzuk ere, iristen zaizkio eta beharrezkoa direna, ez? Eta, Euskal Herria horre, pixkanaka, ikusten nahi dira gainean, notetan eta, horre, euskaraz ikasten dutenak oso emaitza onak lortzen dituztela, eta gero eta jende gehiago euskaraz ikasten animatzen ari iparraldean. Animatzen notiziona. Bai. Eta, horre... Da zu, osara herri urratzen? Batean. Bai? Batean. Beti kilometroak eta korrika eta itxen gabe, baina lehen egon gara komendatzen. Ibilaldian ni adibidez sekula esan zegoen. Arabe euskeraz bai, eta Nafarroa oinez bai, baina ez herri urrats eta ibilaldia falta jat. Gu Nafarroa oinez egin... Nera bezaruan, nerabia ginen eta horre itxen gauen Euskal Herrixai buelta da ibiltzen ginen. Gudanetan Nafarroa oinez egin arazoa izaten du beti. Bai, zara. Durango jaiekin batera rapatzen gaitu eta beti... Eta urrengo egunean igandia izaten da, talarun batean nahi gabe berandu etxera eta... Bai, ez, itxura badauke udanetara joteko. Ibili. Eta hor, egia da, herri urratze badauka bere xarma, beti toki berdinean izaten da urte lakuaren inguruan, da eguraldi hona iten duenean, egia esan, festa zoragarria. Suertatu izan da askotan eguraldi txarrakin eta, nik nire esperientziolan bizika polikenetakoa bizitatu izan nuen, 15 urtekin utzi genduen, ez dakit, kotxia, esan gendu, kolak eta ekiteko, 30 kilometro lehena utzi genuen, eta bizikletan joan nintzen lehen guzuekin eta bota zuen kristona, busti ginen, txito goiti bera. Fernanekin, bere zekintzien. Zur zekintzien ezautu oso? Nik zekintzien ez dakizetan. Imaginatu kotxe badala, baina... Ez da tankeoa da, hori ez da purtzen inoz. Naiz eta gaur egun gue izen, ez dut jakingo zein jan, asko, nire lehen guzua da, nire kuadriako mutila asko bai, esaten da bera, ezagutzen dozu, Igor Iturrieta. Poloa daukana. Seat txurixa daukana ez dakizetanik. Zuguztu esunik, kotxiak ezagutza ditu da. Ez tekintzia, gaur egun kotxe bat esan damaztasunik, beste ez dakit. Ekin zia zien apurte zeinak. Badaude horre... Moztu minutu bat, erreza kontateko, hemen sartu dutena da, irina, gehitxu dut, irina, almendra irina, gehitxu dut kakao hautza eta legamia, gehitxau naztu bidogu, eta gero, hemen ja dau, txokolatian krema. Orduan hau, osten utzi bida. Hau hemen, gotor baten... Eta bestia bebai osten bar da, ez? Bestia bebai ostuin bida, bestia inin bida, eta, nik doraemon boltsikuan daukat. Ontxe erakotzekot. Berez hau ostuin bida eta
hotza dauenean, nik hemen daukatela. Bai. Ontxe, nahaztuko, bi arrautzekin, txokolatian krema itxeko. Jarraitzu zure zekintziak. Gero etorriko gara, lase, badauka hause kontatuta. Turrieta, proba daukat, hemen arratoia dauzela. Uste hemen txokolatian, noiz hartu atzamarra? Nor da hor. Ez dakit hemen, zein dan errudun, baina... Hor dago, atzamarra, nori txokolati proba dau, igual zu izango ziren? Ni ez, ni lanean jarri gara, hemen. Eta esan dugu, pixkat improvisaziotik izango zuela gure gaurko errezetak. Bai. Eta erabiko du, ingo dugula, mix bat, hemen pixkat, ni lehen kafeantzokian egiten nuen modukoa, pixkat eskuarekin horrela. Ez que esan duzu, faltan botatzen zinula, da orduan ikin dotolan, hori bat, bastante umela. Bueno, ez, bai, ondo, egia da, ondo jartzen dela, Eta, erabaki dugu, gainera, ingo dula hori, ez? Gainean botako diogula hori eta txapelik ez digula jarriko. Ingo dela holan budi moduan, holako antzeko zerbait, barruko hain ingo da, arrautza daukanez azkenean, eta horea ere egingo zaigu. Eta hemen daukau txokolateko krema, orduan txokolatia ja osten utzi dugu, esne gainekin eta esniakin da gurinakin hortu duguna. Ontxe gabiz, arrautzak jartzen. Eta hemen daukau txokolate krema hau bai, holan gordinik janda. Esako jaratxo bat, Eta janda gero, operara joteko moduan badaude, Patrizia. Bai, sekula ez nazegon betxu. Egon sekula ez nazegon hemen, Euskal Herrixan. Euskal opera bat berreskuratu nahi dute, eta hau da... Txoin, lehenengo proba ibizu. Ze txara. Ez dakiz lan atarako dan asmakizun hau, baina betegarrixa dau, boa. Bueno, esaten egin nintzen operana. Opera. 1804 urtean, bi donostiarrek idatzi zuten opera bat, eta horri berreskuratu nahi dute, eta zabaldu, eta... Hori da, Maritxu Norasoaz, ez? Arrasateko abesti... Zein da arrasateko abestia? Maritxu Kajoien abestia, ez? Maritxu Norasoaz, Eder Galantori. Horrek opera bidez ditzen da. Izena ez dauka oso politxa, Pudente. Pudente? Pudente ditzen da opera hori. Operia? Bai. Eta, izu, bera arrazoiak izango dizituen, izen hori jartzeko, baina izena holan bera, ez da oso politxa, ez, Pudente. Bueno, opera politxa izaten da bitartean. Bai. Bueno, orduan noin. Txokolate krema. Beste goiera gana izu bultzeike ba? Holan, tak. Bai. Tapatek baino gehiago esango luke, hola bakarrik ere jateko koiarakadaka, esan txarra gongo. Ez zan txarra gongo, eta ez da utxarra, Olako, bai, pudin antzerako bat edo natilla batzuk edo, ez? Bai, hau, azkenean, bori pudin bat, flan bat da. Azkenean, ez, dauzka osai berdinak esnea, azukrea, eta, azukrea txokolate moduan, noski, kasu hondan, eta arrautzak. Arrautza horiek labean sartzen ditugunean, kozinatu ingo dira, eta gorputza emango diote txokolate horri. Zu opera salia zara edo operan egondako zara? Naz egonda inoiz opera. Hor dotore joan bidala esan dozti, ez? Hori derrigorezkoa da. Ez dakit, hombre, zuk sarreri erosten mozu, inobezek ez dutu kapora botako naiz eta txanderin joen? Ez dakit, ni egia esan nolako, esaten, leku batera esaten diatenean nola joan behar da jatze gustatzen, ez teki diskoteka honetara galtza motzetan da zapatiakin ezin da, Juan, oso ondo, galtza motzetan da zapatiakin ateako nahiz orduan. Zu ibiltzen zaren lasterketetan be, kode bat dau, igual ez totzue behartzen, baina, edo eskontzatara zu... Asturian nola zegoen hor, bakerokin korrik egin zuena beti. Nola joan zinen festivalera gure etxeko festivalera? Bakeroekin eta alkondarakin jurzana. Beste danak Amerikanakin da, ni saiatu nintzen Amerikana, baina haundi, eta ez honetan mainakua. Eta hola, lehen jaun hartze olako denda batera jonitzen, baina nire tamainoko bakarra zeuden, marinero txoan erropak lehante juten. Daura gertu jakun zigor, lehenengo jaun hartzeko traje. Bai. Nik olako usaik ez. Bueno, labera sartu, eta inda dagoenean, jaten, entorriko ara. Pasentzirik ez daukau eta ez da utziko lan osten eta hemen platerien jarten gero argazkirako bai, baina gainera, ni egonaz lehen lidernikin komentatzen da, holan gozogintzako gauzak gordini dauzenean, da holan bero-bero dauzenean? Ez, lehen nik entzun diot, nola da, Txorieneko Patrizia Biteliri esaten gauzauek epelako hobea daudela. Lehen atzo ero ez dakit noiz entzunien, benetan da horrek, benetan ona dira. Ideia mondotu ez da.
Bueno, bagoi ez hemendi probatzera. Hau, geratu da hori, krematxu. Ia hemen, kozinatuta, orea ondo inda. Hau, bero, ongo da, Patri. Hau, txokolatezko gaieta bat duzela. Igual ez? Nik honek.